Zoritxarrez, ohitu gara gure mendi eta basoak sutan ikustera. Asko dira suteek eragiten dituzten arazoak. Ekosistemaren suntsiketa, CO2 isurpena, lurraren degradazioa, eta asko dira sutea eragiten duten arrazoiak. Klima aldaketa edo landaketa eredua ez daude zuzenean gure esku, baina hala ere gutxienekoa da arduraz jokatzea. Nola? Ahal duzun neurrian ez piztu zurik. Sua egitekotan, egin soilik hortarako prestatutako guneetan, eta ondo ziurtatu joaterako guztiz itzali dela. Ez bota zigarro mutxikinik, ez eta sute bat sortzen lagun dezakeen hondakinik, metxeroak, beira, utzi autoa soilik horretarako prestatutako guneetan. Eta noski giroa lehor dagoenean, are kontu gehiagorekin jokatu.